Hi, I'm Graham Anthony, and welcome to my Curriculum Vitae interactive video. I've produced... Bideo kurrikulum interaktibo hau bolo-bolo ibili da interneten azken asteotan gora eta behera. Egilea lan bila dabilen gazte ingeles bat da, Graham Anthony du izena. Bideoan, atal batetik bestera joan gaitezke gaztea hobeto ezagutzeko. Nabarmenena, hala ere, ekimenaren originaltasuna da, seguruenik enpresa baten baino gehiagoren arreta erakarri du. Izan ere, interaktibitatea elementu berria da bideoetan, eta YouTube bezalako euskarrietan nahiko erraz landu daiteke. Azken helburua argia da, enpresen arreta berenganatzea eta besteen gainetik nabarmentzea. Badira urte batzuk, lehen bideokurrikulumak YouTubeen agertzen hasi zirenetik. Hautagaia pantailan ikusi ahal izatea paperezko kurrikuluma baino askoz ere formula erakargarriagoa da. Hala ere, formulak ez du teorian espero ziteken zabalkundea lortu. Beldurra, kamara aurrean aritzeko teknikaren eta ikusentzunezko hizkuntzaren ezagutza eza, oztopo handiak dira.